Barcelona El Prateko aeroportuan gaude, buruzagi independentisten aurkako epaiaren egunean, protestagune nagusi izan den lekuan. Kosta zaigu iristea, izan ere, ordu batetan iragarri dute nora eta noiz joan behar zen protestara, orduan esan dute ona aireportura etortzeko, eta berehala kolapsatu dira metroak, beste trenbide mota batzuk, eta moztu egin dituzte, hortaz jendeak ez da etxean gelditu, oinez ere joan dira, errepideak blokeatu egin dira, kostatu zaigu, bi orduz etorri behar izan gara oinez, eta iritsi gara, jende oldea etorri delako, bai leku puntu ezberdinetatik iritsi den arte ona, eta hemen ikus dezakezuenez, jendetza dago, baina baita polizia asko ere, bai goran, hemen goran dago bigarren solairu bat, iristen diren hegaldiena, hemen ateratzen direnena, eta bai goran eta bai hemen jendetza dago. Poliziak karga batzuk jada egin ditu, orduan atzeratu egin du jendea, bai porra borrakada batzuk emanez, gasa ere bota du, foama ere erabili du, eta ikusi ditugu hemen zauritu batzuk sabelean zaurituta, eta oraintxe tarteka tentsio uneak ikusten dira, ez dakigu honek zenbat iraungo duen, baina tarteka tentsioa bada polizia eta manifestarien artean, eta ikusiko dugu nola dijoan arratsaldea.